Ongi etorria gurera. Ondo, grabatzen gaude? Bai, grabatzen dago orain dela ratutxo bat, baina beti previa moduan zatitxo bat hartzen dugu, baina zuria... Nire gaude elkarrizketan gaude. Elkarrizketan gaude. Vale, ingo dugola, eta hasiko gara, baina nik klaketa emango dizut, horri ingo dugu klaketa. Ongi zaude? Ondo nago. Pues venga, 3, 2, klaketa biok, lagunduko diazu, 2, 1, ahorera. Venga. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Ongi etorriak gure 12. podcastera, 12, horixe, Jose Maria Agirretxerekin, porrotxekin, gaude hemen. Kaixo, egunon denari. Zer modu zaude? Oso pozik, zuen artean goxo jaso nauzue, eta nik ere, ederki jaso nahi zaituzte zuek ere. Ez dakizu zenbat pertsonek esan didaten, porrotxa torrela! Pentsa, ematen du Rolling Stonesak zatoztela, eta zenbat jendek maite zaituzten. Ikaragarria. Bueno, egia esan lanbide honek pailazogintzak hori badu, ez? Maitasuna jasotzen duzula, kariñoa jasotzen duzula, eta hori handia da. Bizitzan ilusioa, maitasuna direlako gure motorrak, ez? Eta horrekin nola ez, guk ere gure maitasuna ematen dugu. Eskerroneko lana da geurea, eta eskerronekoak izaten saiatzen gara gu. Edozein lanbide da importantea, kale garbitzaile izan, irakasle izan, zaintzaile izan, edo dena delakoa. Ikasle izatea ere oso garrantzitsua da. Txalo bat zuentzat. Hori lanbideetara iritsi ahal izateko, ez da, prestatzen zaituelako. Beraz, guk ere kafetxo bat eskatzen dugunean, naiz eta ordaindu, maitasunez egin bada, eskerrak emate ditugu. Dudarik gabe. Eta maitasuna da, emateko eta jasotzeko dan zerbait. Denok dugu maitatuak izateko eskubidea eta beharra, eta maitatzearena ere bai. Nire miresmen osoa, mezu horri eta zuei, eta zuek ikusten, nik uste dut hitz egin dezake dela, zuen atzetik gauden belaunaldi guztien izenean, ez? Bueno, titia ematen nizuen, txikitan, aldatzen nizuen pardela, garbitzen nizuen kakapastela, eta bain begira zein ederra zaeten. Beste txalo beroa zuentza. Beste bat. Oso ongi. Non ikasi zenuen zu, Jose Mari? Nik Lasarte horian ikasi nuen, gazteleraz ikasi nuen, nire ibilbide osoan, Eskola Nazionaletan, orduan Franco bizi zen. Con el culo blanco. Ni jaio nintzenean. Eta naiz eta nire gurasoak euskaldunak izan, aita Errezildarra eta ama Lasarteoiarra. Nondi zen esan duzu, aita? Errezildarra. Brasildarra ulertu dizut momentu batez. Errezildarra. Eta orduan bilak baserritarrak, nire aitak gaizki pasa zuen Lasartera bizitzera joan zenean, Michelinen lanean hasi zalako, 4.000 langile zituen lantegi bat, eta migrazioaren fenomenoa zala eta Lasarte horian gaztelera nagusitu zen ia erabat, eta orduan ia Euskaldun elebakar ia ziren horiek gaizki pasa zuten, ez? Eta orduan beha saiatu zen, haren semeek gaizki pasa ez genezen, eta orduan nik uste dut gu gazteleraz ikasteko autua ere justifikazio hori zuela, ez? Guk gazteleraz ikastea ez gaizki pasatzeko. Eta esan bezala, ni neuk ere ez nuen ongi pasa hasi nintzenean 6 urtekin gazteleraz, gogoan dut behin irakasleak esan ziala. Esan zula, nombres de personas, Belén, Julián, Ismael, David, eta nik eskualtzan nuen da abertu, eta nik, José Nixio. ¿Y eso qué es? Es mi tío de Otecho, de Regili. Tu tío no se llama así. ¿Cómo se llama mi tío? José Ignacio, eta nik pentsatu nuen. Beak ez du ezagutzen, eta badaki. Eta nik osaba daukat, eta ez dakit. Eta gerora ez nintzen ausatzen, ez da esku altxatzea ere, ez da komunera joateko ere. Eta behin baino gehiagotan, erdikak egin dare joan nintzen etxera. Osa, horrek nolabait sortu zuen zure izaera, zen ikusi ditut, beste bideo batzuk eta aipatzen duzu gaztetan lotxatia zinela, ez da? Bai, lotxatia nintzen, eta gerora, 16 urte bete nituenean, neure buruari galdetu nion. Nor nintzen, non bizi nintzen, nor izan nahi nuen, eta ze herrian bizi nahi nuen, ez? Eta horregatik eman nuen izen Euskaltegian,
alfabetatzen hasi nintzen, eta magisteritza euskeraz ikasi nuen. Baina bai, lotxatean nintzen, gainera belarri handian nituen, eta hile luzea uzten nituen belarria tapatzeko, eta hortik ere, agian umorea, erabiltzearena, txisteak egitearena, nolabait, graziosoena egitearena, lotxa hori gainditzeko, eta izan ziteken abia puntu bat, ez, horretarako. Noski. Lehen aipatu zu migrazioa, eta begira, hurbilduko diazu hor dagoen CD hori, mesedez, hurbilduko diazu. Hor, justo hor, mai gainean dagoen, Bai. hortxe txekarri. Orduntxe, pentsa, Ez, CD hori, horixe. Ni Jose Maria Gerretxek ere izetan naiz, baina Marimototx da Mertxe Rodríguez Serrano, eta bere familia osoa Alkoiarin herritik etorri zen, Cáceresetik. Eta orduan, bai gu bilok eta bai Pirritx batzen gaituzte gurpilek, Michelinen egiten zirelako, eta denon aitek, garai hartan aitek egiten zuten lan fabrika, bertan lan egiten zuten, gure amak zaintzaia genituen etxean. Begira, aprobetxatuz migrazio ipatu duzula, detailetxo bat izan nahi dugu zurekin, hau da, pandemia urtean, badakizu hemen musikalak egite ditugula, eta pandemia urtean ezin izan genuen musikala estrenatu, baina grabatu genituen CD-an, USB batean grabatu genituen kantak, bale? Kanta guztiak. Musikal hau irauli zuen izena, eta historia zen nola lehenengo munduan, nolabait ematen genion buelta migrazioari eta nola lehenengo munduak teknologiatik iesi, joan bar zen hirugarren mundura babes bila, ez? Eta hemen kontatzen da, inzuzen ere historia hori kontatzen da bestien bitartez, eta nahi zugu paritu, uste dugulako, zuretzako, nahi bauzu kamioan jarri bueltan, edo etxean lasi gentzu, momenturen batean, hor duzu, bertan bideoklipa dauzkazu, unitate didaktikoak daude, ikusteko, orduan, Eskertzen dizut bihotzez, eskertzen dizuet, gainera jarraitzen dut egiten duzuen lana, iruditzen zait miresgarria jaso ikastolan, euskal kulturaren transmisioan egiten duzuena, gaztetxoek hartzen duten protagonismoa, musikal hau prestatzen, arlo guztiak lantzen dituzte, eta iruditzen zait ere migrazioaz hitz egiten ari garen honetan, orain dela 60 urterekin alderatuta gaur egun migrazioaren fenomenoa ezberdina da, mundu osotik datozkigu migratzaileak, arrazoi ezberdinengatik, gerretatik iesi, bizitza hobe baten alde, ekonomiagatik edo klima aldaketagatik, toki batzuk gure planetan bizitzeko jasan ezin bihurtzen nahi direlako. Eta orduan oso korapilatsua da egoera erronko handia dauzkagu Euskal Herrian, harrera herria behar dugu izan, horrek eskatzen ditu esfortzua. Izan garelako gu ere migratzaileak, eta gu Ameriketan eta beste leku askotan jaso dugu harrera bat, izan dugu harrera bat, beraz, badagokigu hori eskertzea ez nolabait. Eta nork ez du esaten noiz ben berriro ere izan beharko dugula, ezta? Dudi gabe. Orduan, kulturtransmisioa oso importantea da. Harrera ikastetxetik bertatik egitea oso importantea da, eta zuek kulturalen lanketarekin ari zarete hori egiten, beraz, zorionak eta eskerrik asko. Beste txalo bero bazuentzat. Oso ongi. Zoriontxo izan zinen gaztetan, Jose Mari? Bai, zoriontxo izan nintzen. Hizkuntzaren afera hori alde batera utzita, haur normal bat nintzen, jolastea amesten nuena, lagunekin, oso futbolzalea nintzen, Lasartorian gaur egun ere existitzen da, baina ordu Texas izeneko talde bat zegoen. Han hasi nintzen futbolian jolasten, gero Erreal Sociedad fitxatu ninduen infantietan, jubilelitan, gero lesio larri bateri izan nuen, eta hoize, garai hartan egia zen dena ezberdina zen, ia kotxerik ez zegoen kaleetan, etxetik atera eta askatasunez ibiltzen ginen herriko beste puntaraino. Aurrok bagenituen beste baldintza batzuk jolastu alizateko, naturalekin harremantzeko, eta gaur egun kotxeak jabetu dira kaleetaz, eta alde horretatik, nire buruari galdetzen diot tarteka ea noiz dauden baldintza egokiagoak zoriontsu izateko edo ordun edo orain, hainbeste teknologia daukagun garaiotan. Badago kontzeptu bat, barkatu moztean, badago kontzeptu bat dela ziurgabetasuna. Eta ziurgabetasuna gorputz hezkuntzan, ni gorputz hezkuntzako irakaslea naiz, eta gorputz hezkuntzan lantzen da ikuspuntu horretatik hiriak estandarizatzen gaitu, eramaten gaitu dena kuadrikulatu egitera, jarraitzera, naturak aldiz, eramaten zitu irakurtzera modu konstante batean
gauza guztiak, eta horrek eramaten zaitu garun limbiko aktibatzera, emozioak aktibatzera, eta emozioi guztiek sortze dituzte harreman hobeagoak, adibide bat jartzearren. Zu bazoaz kaletik, eta persona batekin gurutzen zara, eta agian zu, Jose Mari Porrotx zarelako, agurtzen duzu, baina beste dozeinek agian ez dira elkar agurtzen. Aldiz, mendian norbaitekin topo egiten duzunean, beti dago zerbait, elkartzen zaitu zerbait konexio batek, ez ziurgabetasunak, eta horrek harremantzen zaitu besteekin eta hurbiltzen zaitu besteengana. Eta oso garrantzitsua da naturak ematen dituen garunarekiko, ez aldaketa horiek. Garrantzitsua dira. Nik uste oso garrantzitsua dela ere aurrei, nerabei, gaztei hitza ematea. Ze hiriak eraikita daude gizon, kotxedun, zuri eta dirudun baten begiradatik, ez? Eta horrek ez ditu hiriak denontzat egiten. Aldiz, aurrei galdetuko bagenie, edo nolabait gizartearen ertzetan bizi diren kolektiboei, haiei entzun da eta haiekin batera eginda denontzat izango lirateke, ez? Orduan, haupa zuek, haupa hitza, haupa esnarketa eztabaida eta erabakia, beste txalo zuentzat. Oraintxari gara ikastolan, hain zuzen ere, eta maketa bat egin dugu, gure patio nolakoa nahi dugun izatea irudikatzen, eta aurrek eman dituzte ideiak, eta hortik etorri dira patio izango denaren proposamenak. Oso ongi, maite zaitut omenaldia dator hemendik gutxira. Eta omenaldi horretan, bideotxo bat ikusiko dugu lehenengo, orain komentatuko dugu, baina beken maiatzaren 3an, 100.000 persona bilduko dira, hain zuzen ere, Pirritx, Porrotx, Mari Mototx, Pupu, Lore eta Katxiporretako familia guztiari maite zaituztela esateko. Orduan, goazen bideotxo ikustera, momentu batean, eta konta idazu, kargatzen bazaigu, hemen txen, markatu, hemen daukate. Eta ikus dezagun zer, hemen. Nik ere maite zaituztet, benetan. Nik ere maite zaituztet. Pirritx, Porrotx, Mari Mototx, neuk be maite zaituztet, nik ere maite zaituztet. Eta izango nazeuekaz. Hemen, Bizkaiarenan, maiatzak 3an, Arrastiko 5etan. Mosu erraldoia. Guk ere maite zaituztegu. Bueno, zer daukagun hemendik? Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx, zelako omenaldia. Nik ere asko maite zaituztet eta nire bezarkarik beroen abialtzen dizuet. Aio! Nik ere asko maite zaituztet. Aupa, kaixo! Bueno, nik bai pila bat maite zaituztet eta bertan egon naizuekin. Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx, egun berezia hau nik ere maite zaituztet. Guk ere maite zaituztet. Haupa, hemen Boroboko kideak guk ere maite zaituztegu, haupa Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx, eta musu bana denentzako. Gora maitasuna. Guk ere maite zaituztegu. Pirritx, Porrotx, Mari Mototx, guk ere asko maite zaituztegu, Eta maiatzaren 3an gu ikustera joango gara. Bertan izango gara, gu ikustera joango gara. Orduan nahi baduzue, sartu nik ere maite zaitut.eusen eta eskuratu zeuena eta elkarrekin ikusiko dugu eta txalo dugu eta emozionatu dugu gara. Batez ere hori emozionatu dugu gara. Musu bat! Baina, iruditzen zait, Euskal Herriko erreferente ez, Euskal erreferente diren hori guztiek, bideo horretan aipatzen duten bezala, eskerrik askoa, guk ere maite zaituztegu, ostras, ore bat izan behar da zuentzat, ez? Bueno, balio batzuk batzen gaituzte denok, ez? Eta guk esaten dugu, omenaldi bat ere badala aitortza bat egiten duzun lanari eta aldarrikatzen dituzun balioei, ez? Orduan, iruditzen zait, importantea dela, azpimarratzea, gaur egun bizi dugun mundu korapilatsu honetan, hainbeste gerra, hainbeste zapalkuntza, hainbeste etorkin itsasotan galduta, hainbeste injustizia, iruditzen zaigu importantea dela azpimarratzea euskaratik eta gure balioetik eta gure kulturatik aldatu genezakela mundua. Nahiz eta txikiak izan, elkarrekin indartsua gara, eta beti esaten dugu izokina garela, saltoka, igerian, egan, korrontearen kontra, herri txikia izanik, askotan Nafarroan gaude eta Nafarroan bertan gure lurraldearen zati handi batean ofiziala ere ez dalako gure hizkuntza. Eta orduan, korrontearen kontra aritze horrek oztopoa badu, baina beste aldetikan ere empatia badu. Eta gu bezala ertzetan daudenekin eta korrontearen kontra aritu behar dutenekin,
bat egiten dugu, eta gure hizkuntza eta gure kultura ez da bakarrik elkarrekin komunikatzeko bitarteko bat, bada ere balioak transmititzeko bide eder batez eta... Aipatu dituzu balio horiek ez, eta bueno, esango nuke, bai bizikidetza landu duzuela, gaixotasun desberdinak, eriotza, naturaren zainketa, jolasaren aldarrikapena, horiek izan dira zuen gai nagusietako batzuk, ez? Eta miresgarria da, horiek lantzerako orduan ez, nola implikatu dituzuen familiak eta nola konektatu duzuen kanten bitartez familiekin. Bai, gu hasi ginean pailazo gintzan, orain dela 37 urte. Nik orduan 23 urte nituen eta alfabetatu berria Lasarte Oirako Euskara taldean sartu ginean, iruditu zitzaigun, pailazo gintza eta Zuhurgorria bazala bitarteko eder bat, garai hartan Lasarte Oirian aurren 80%, 5 aurretatik 4 ez zeukaten euskara etxean, ez zeukaten euskararik kalean, eskolan justu ereduan, iruditzen zitzaigun bazala bitarteko eder bat, euskararekin hurbiltzeko modu alai batean. Eta hasieran egiten genuen euskara eta alaitasuna, eta nahiko ganberroa ginean, eta jakintza askorik ere ez genuen, aktivista ginean, ez genekin kantatzen, dantzatzen, musika instrumentu bat jotzen, hasi ginean, hola, piztinara botata, eta esan bezala euskara eta alaitasuna zian gure aldatzak, baina konturatu ginean berala eredu ginela. Aurrak begira genitula, esaten genuena, egiten genuena errepikatzen zutela, eta horren pentsatu genuen balioak ere lantzea. Euskara, alaitasuna eta balioak, eta hasi ginean guk gure historiak pentsatzen, gure historiak prestatzen, gure abestiak sortzen, eta batez ere aurrei begiratzen, eta haiek bizi dituzten errealitateak eta gure herriak bizitzen dituenak jaso, landu, gure koloretatik proiektatu, eta zuk aipatu dituzun gai guzti horiek lantzen hasi ginen. Eta horrela iritsi gea honeaino, eta aukera izan dugu ezagutzeko gaixotasunak pairatzen dituzten aurrak, aniztasun funtzionala dutenak, beste herrialdetatik etorri direnak, familia eredu ezberdinetan ari direnak, eta horiekin aritu gara. Konexio oso berezi bat, eta aipatu barizu zeren lankide batek esan dit, berak bazuen, zoritxarrez, joan zitzaigun, bere anaia Down sindromea zuen, eta berak bi gauza aipatu dizkit batetik, ze konexioa lortzen duzuen, nik esango nuke mundu guztiarekin, ez, oro har, zeren nik uste dut zure konkretuki besoetatik pasada Euskal Herri osoa, besarkaten bitartez, baina Down sindromea duten pertsonek musikarekin duten konexioa. Eta gero, ze gaitasuna hori tratatzeko, komentatzen zian, ze miresgarria zen. Eta bestetik esaten zian nola hurbiltzen ziren besarkada mundu guztiare eman, eta berdin zioen, emakumezkoa zen, gizonezkoa zen, eta askotan bakizu gizon euskalduna garela pixkat, nire espazioa, mesedez. Baina zu, berdin. Eta gure lankidea ere, pixkat horrelakoa da, ez gizon euskalduna, gizon pixka da, zutan nire tamainakoa, eta besarkadarekin, ongi bai, baina zuk etorri zinen, eta inongo reparori gabe, besarkada, berdin zitean emakume gizona, Down sindromea zuen, altua zen, baxua zen, osea, ez daugarrietaz aparte, ez? Orduan, konexio hori eta bestetik, hurbilketa hori familien gana, ze polita izan den. Bai, nik uste dut, pertsona guztiok badaukagula inozentzia gure barruan. Eta inozentzia ez da zertan galdu behar heldutasuna iristen denean. Askotan heldu bihurtzen gara eta txikitatik daukagun inozentzia askatzaile hori galtzen joaten gara. Ez, eta orduan, badauzkagu erreparo horiek zuk esaten duen bezala, o besarkatzeko, edo ez dakit, pailazoarena egiteko, edo dantzatzeko, edo askatasunez kantatzeko, nahiz eta gaizki kantatu ez. Eta orduan Down sindromeko lagunak aipatu dituzu, eta nik uste Down sindrome lagunak heldutasuna bai lortzen dute lagudeno bezala, baina pailazoago bezala ez dutela inozentzia hori galtzen. Eta orduan jarretzen dute gozatzen pailazo gintzaz, askatasunaz, ilusioaz, kantagintzaz. Eta ez dute askotan mezua ulertzen, esaten zian, ez, nire lankideak, ez dute ulertzen mezua, ez dute ulertzen zer kontatzen ari zareten, eta alere konexioa da brutala. Bai, egia esan begirada batek, irribarre batek, transmititzen dute baita ere konexio batez, eta hori transmititzen da, eta nola ez, musikak, eta dantzak, eta jolasak ez. Esan daiteke denok dugula igual klaun bat edo pailazo bat barruan? Bai, zalantzari gabe, hori berdana da, pizkat, saiatu bilatzen, harekin topo egiten, haieken
bizitzen, ura kanporatzen, elkarrekin bizitzen, elkarren gandik ikasten, eta horrek eramaten zaitu, gure kasuan adibidez, sudurgorriak eta pailazo izateak, eraman gaitu umorea eta bizitza bera beste modu batez ulertzea. Umorea ez da bakarrik txiste bat, barre algara bat, katxondikleta bat, umoreare bada jarrera bat bizitzan, etxetik atera goizero, eta eraikitzaia izango dan jarrera bat, errespetuzkoa eta alaia, ez? Eta orain aipatzen genuen, Jule Goikoetxeak, Angela Davisen liburuaren arira, itxaropena badala, disiplina bat jorratu behar dana, eta niko esango nuke umorea ere badala, ez? Bizikidetzan aritzeko modu bat, eta hori landu daiteke konstientekin. Jo, ez ongi. Nik, zuk argi dago zure klauna atera duzula, zure pailasoa atera duzula, ez? Eta gainera horretaz bizi zara, baina baduka duzidaderik Jose Mariren klaunak? Gure baitan dago. Porrotx jaiotzea erabaki nuenean, nik eman nion dena aur jaio berri bati bezala. Bere ibilera, bere ahoskera, bere izateko modua. Porrotx hasten joan zan bezala eta aur bat bezala, bera hasi zitzaion Jose Mari ematen, zuk aipatu duzu, bere musuak, bere besarkadak, hasi zan jorratzen, eta Jose Mari behiratzen zion Porrotxi eta esaten zion, bera honek zeiten duen, eta ze ondo dijoak ion. Horru nire kutsatu nintzen, Jose Mari ere besarkada zalea bihurtu zen, musu zalea ere, eta hoize ez, lehen aipatzen genuen umorearen begirada hori transmititu zion Porrotxe Jose Mariri. Orduan, espero dut elkarrekin hiltzea, nik esate dut hiltzen izenean hilkutxan bizulo egin beharko dituzela zapatak erateatzeko bertatik, eta nik zainduko dut Porrotx nirekin bizidadin bizitza osoan, eta beha ere, zoriontzu izango da badakit. Eta, bueno, esaten genuena. Holtza baten gainean, ere, egoteko? Bueno, zergatik ez, takataka batekin bada ere. Gaur egun ja atrosi pizkat ere badugu, olagarroen teknikari gara lantzen, gerriti bera ja agian asko ezin dugu, baina olagarroena eginez. Leonardo antes, el baile del pañuelo, eta... Jarrera da importantea, ez? Eta jarrera eta ilusioa dagoen bitartean, bestea haiekin datoz, eta bai. Ni badu galdera bat, eta hau da kuriosidade personala, badakizu, bueno, nire kasuan zuzentzen dut musikaleko koroa, eta jakin nahi dut, zer dela eta ez duzuen zuzenean kantatzen, edo kanta hori, ematen diren karaoke formatoan? Bueno, gu saioak egititugu toki askotan, egititugu frontoietan, kiroldegitan, eta toki batzuk baldintza egokiak dituzte, beste batzuk ez hainbeste, eta alde horretatik ez da erraza izeten zuzeneko ahotsarekin nolabait musika, kanta eskaintzea. Eta horretaz gain, gu eszenarioan saltu egiten dugu, jolas egiten dugu, asko mugitzen gara, antzerki egiten dugu, eta orduan ez da erraza. Alde horretatik, saiatzen gara kalidadea eskaintzen, ondo entzun dadila, ondo transmititzen. Baina saioak musikalak direnean, orduan zuzenean kantatzen dugu. Irribanda proiektua egin dugu musika bandakin, zuzenean kantatu dugu, orkestra sinfonikoarekin, soka laukotearekin egin izan dugu. Pirritx, abenduan, kursalen izan zen, Izarorekin zuzenean kantatu zuen. Ni joan dan asteburuan, Zamadoinu Zarindu jaialdian etxarrin zuzenean kantatu nuen eskusoinu jole baten laguntzarekin. Gaur arratsaldean Gabirira joango naiz eskolara. Hasi zarete ja, eta zuzenean kantatuko dut umeekin, haien familiekin. Bueno, toki goxoa dalako, gertutasuna dalako, baldintzak ere ematen dialako, esan nahi dut elkarrekin kantatuz, ondo egiteko, ez? Eta etorri zidan beste galdera bat, hola, niri personalki buratu zen, ez du sufritzen azalak hainbeste makillaje jarri kendu, eta ez du bapaten izerakit ez izango dituzu anedo, eta joan ez dakin nora, eta, ostras, oraindik hemen txuria, edo... Bai, zaindu behar da azala, ez? Eta zaindu behar da gorputza, eta zaindu behar dugu elikadura, zaindu behar dugu dena, baina egia da gu garbitzen dugu azala, kremak ematen ditugu, nik goizero ematen dut krema aurpegian, tarteka gorputzean, eta zaindu beharra dago. Eta bai, egia esan, nik esaten dut Obeliz erori zala txikitan lapiko batea eta horrela sortu zala indartsua eta gu berriz erori ginean pintura pote batzutan eta pinturaz jaio ginean.
Orduan, hola jaio ginean, hola jarraitzen dugu, eta horrek badauka bere fantasia transmititzeko puntu horiz. Aurrentzat, olentzero dan bezala, porrotx da. Ez da porrotxez jantzita dagoen persona bat, ez? Eta, bueno, batzutan numeek esate jatez, zuetzea benetako porrotxe, ez? Daukazu peluka bat, esate, mira, pentsatzen dute benetako porrotx bat dagoela, horrek posten hau. Eta, claro, porrotx aipatzen duzu, ez? Eta porrotx igual da, pasatu zarete eta kolo pirritx eta porrotx, pirrutx porrotx, baina porrotx beti egon da hor. Eta orain gainera, bapatean pirritxek atxedentxo bat hartu du, eta puputa lore sartu dira. Puputa lore, gure umiak. Eta baina ardatza hor, mantentzen dena hor, eta kamiarekin etorri dena, porrotx da. Bai, baina hala ere gu txikia gara, injurria gara, pertsonak guztiak, mundu guztikoak, iruditzen zaigu gu animalien gainetik gaudela, beste espezien gainetik gaudela, oain Martera joan nahi dugu, iruditzen zaigu unibertsuan ez dakit ze paper betetzen dugula, eta ez gara konturatzen gu injurria garela, eta alde horretatik humilagoak izan behar dugula, errespetatu behar dugula gehiago natura, animaliak, beste espezie batzuk, ez garela inor baino gehiago, eta txikiak izanik elkarrekin garela indartsuak, gure kasuan bezala, gure herria, gure hizkuntza, gure nortasuna eta kultura, ez? Horregatik, iruditzen zaigu gutako bakoitzak naiz eta kolore bat izan, ez? Edo izateko modu bat izan, elkartu inbar degula, ados gauden guzti horietan, Nafarroan adibidez, euskara daukagu erronka, gure kultura daukagu erronka, gure balioak, denona eta denontzat izango da Nafarroa bat inoratzean utzi gabe. Horregatik ez eta gure kolorea izan, gero elkarrekin ostar bat osatu dugu, eta bat egiten dugun horietan elkarrekin egin behar dugu lan. Ze ongi. Gustatzen zait. Badakizu, gonbidatu guztiei ikaslek normalean galderak egiten dituztela. Eta orain haien txanda da, ados? Beraz, gure ikasleek badituzte galderak zuretzat prestatuta, ikusiko dugu zuzeneko galdera bat, eta beste bideoan haiek laugarren mailakoen ikaslengana joan direlako, eta kazetarlienak egiten galderak eskatu dizkietelako zuretzat, bale? Orduan, hasiko... Oain gusten zaila aurpegia beraiei? Bai. Agrabatuta zuretzat. Bai. Zein da zure izena? Kaixo, gu Enaitz eta Joar gara. Oso ondo. Hau da galdera. Beste pailazo batzuekin harremana duzu eta hitz egiten zara edo duzu? Bai, zorionez Euskal Herria pailazo herria bada. Eta gure garaikoak, txirrimirri eta txirriton adibidez izan ziren, eta pospolo eta mokolo hil zan garai batean, baina pospolo hor jarraitzen du, eta pospolo gainera gure zirkoa sortu zuen, eta eruditzen zaigu sekulako erronka izan zuela gure zirkoa sortzen. Fiturin bat egin barko duzu noiz bait. Gauza handia izula, eta laguna handia ditugu, eta gaur egun ere pailazo berria sortzen nahi dira. Saran, Lapurdin iparraldean, Joanes Etxebeste dago eta Pontx pailazoa da. Eta Bermion, Lotx pailazoa da, Iker. Eta Bilbon, Kafeantzokian, Txintxeta, Txorroskillo eta Klipa daude pailazoak. Eta Potx eta Lotx daude. Eta Arrasaten Porrotxin dago. Eta Nafarroan gaudela azpimarratu nahiko nuke, Ainhoa Zirika zirkus ere, hor urte eta urtetan aritu dela. Eta pailazo asko gaude, pailazo gazte asko dator, euskaratik eta balioetatik ekarpen handia egiten edana eta egingo duena, eta pailazo herria gara, eta... Arrobi egin duzu, Alde horretatik iruditzen zait, herri bakoitzak beharko lukela gutxienez pailazo bat, ze pailazo gintzatik eta Zurgorritik edozein gai landu daiteke, eta herrietan ekarpen handia egin lezakete Zurgorriek. Animatzen zaituzte zuek ere, Kolom ikastaroa egitea hemen ikastolan, eta Zurgorria jastera. Oso ongi. Badugu beste galderatxo bat, kasu honetan bideoan. Kaixo Porrotx, gaur Aneren gelakoekin gaude. Eta galdera batzuk egingo dizute. Bagoaz. Kaixo, nor da galdera egin behar duena? Zergatik erabaki zenuen pailazo izatea? Bueno, pailazo izatea erabaki nuen nire herrian, eta iruditzen zait, orain dela 40 urteko egoera nire herrian, errepikatzen dela gaur egun Euskal Herrian, esan bezala, migratzaile asko datozkigulako eta munduko txoko ezberdinetatik gainera erroka handiagoa da. Beraz, iruditzen dako Zurgorritik ahal genuela
ekarpen bat egin gure herriari alaitasunez balioak lantzeko. Euskal Herria harrera herria bihurtu behar dugu. Eta hortan alaitasunak eta euskarak lagunduko digute. Eta horregatik erakin nuen paiazo izatea eta berriro ere jaioko banintz, segurazki futbolari enitzateke izango, ze horrek ere minak ekarri dizkit, baina paiazo izango nitzakela, seguru. Eta azkeneko galdera, gaurkoa, venga. Kaixo, Porrotx, gaur Jonen gelakoekin gaude eta galdera bat dute zuentzat. Goazen. Kaixo, nork egingo du galdera? Zergatik erabaki zenuten talde horrela sortzea? Zure erantzunaren zain gaude, eskerrik asko. Bailazo taldea. Horrela sortzea, bai, format horretan. Bueno, esango dizuet, gure lehendabiziko eguna pentsatu gabekoa izan zen. Bueno, nork egin nahi du pailazoarena, eta 3 mutilek altxa genuen eskua. Eta horrela sortu zen, Takolo, Pirrutx eta Porrotx. Pentsatzen genuen egun baterako jaioko ginela bakarrik. Eta izenak nondik atera ziren? Takolo lehendikan zetorren. Behaia irakaslea zen eta eskolan gitarra joz egiten zuen Takolorena eta bazeukan modu hori egiteko. Eta gero, Pirrutx eta Porrotx, hola, momentuan, bertsolaria bezala, batean bururatu zitzaigun. Baina esan bezala, mutilak ginen. Baina gero, aurrera jarraitu ala, eredu ginela, konturatu ginenean, pentsatu genuen, ezkidetza aritu behar genuela, eta neskak sartu ziren taldean. Pirritx, lehendabizi, Marimototx gero, eta gaurren gure taldean, esan genezake neskak gehiago daudela mutila baino elkarrekin iruditzen zaigu ondo ordezkatzen dugula gure herria dana, eta horrela egokiago partekatu ditzazkegula gure mezuak eta balioak. Ze ongi. Bueno, azkeneko galdera bat egingo dizut, aurrezkenekoa, gonbidatu guzti egiten digun, eta da, zein den zure jaso momentua. Jaso momentua da, zuretzat bizitza osoan gordeta duzun eta jasota duzun momentu berezi bat. Izan daiteke, goizetako zure kafea, izan daiteke, funtzioa bukatzen duzunean, kamerino makarri geratzen zarena. Zuretzako momentutxo bat, egunerokoa edo bizitzako momentu batekoa? Bueno, bi aipatuko ditut. Batetikan aipatuko ditut ospitaletan igarotako momentuak, eta justo gaur, honea etorri aurretikan izan naiz txantrean, noainen gaz leherketa bat izan dalako, orain dela ez asko, eta bertan aur bat 12 urteko Ainoa zauritua gertatu zalako, eta bere etxetik pasa naiz. Ainoa, hor bazada ikusten, musu bat zuretzat eta lagun guztientzat. Bere ikaskide Eiderrek bidali zigun mezu bat, esanez, Ainoa gure laguna zala txikitatik, eta zera izan pasatzen, eta bere laguna gaizkia izan pasatzen. Eta orduan, joan naiz bizitan eta oparitxo bat eraman dugu. Hospitaletan gauza asko ikasi dugu, tristurak eta poza partekatzen direnean beti diala goxoagoak, ikasi dugu bizitzan urte betetzea garantzitsua dela, baina are gehiago dela abentura bizitzea eta jarrera bat eukitzea, eta horiek guretzat momentu bereziak izango dira. Baina gero esango nuke momentu berezia, zuek aipatu duzun hori jaso momentua dela, etxean eta etxekoekin. Maitasuna oso garantzitsua eta jasotzen dituzun aitorpenak eta oso garantzitsua dira. Baina mundua aldatzen hasi behar badugu, etxetik hasi behar dugu. Etxean borobila egin behar dugu, ikastolan borobila egin behar dugu, lagun artean borobila egin behar dugu, elkarrekin, elkarri begira jarri eta gure ilusioak, gure goxotasunak, gure maitasuna, baina baita ere gure zina, gure mina, gure tristurak, partekatu eta elkarrekin adostu nola jokatu nahi dugun zehar hauekin eta nola egin nahi dugun bidea elkarrekin. Orduan, jaso momentu hori da etxekua, hortik hartzen dalako zoriontasuna, etxekoen zoriontasuna dalako gure oinarri sendo bat, eta gero hortik aurrera, kuadrilla, ikastola, herrigintza, komunitate horietako bakoitzak, elkartuta komunitate handiagoa sortzen du, eta komunitatea inoiz baino garrantzitsuago daukagu mundu mailan dauden erronkei aurre egiteko. Bai. Jo, polita, oso polita zure jaso momentua. Eta bukatzen joateko, beti egite ditugu 10-10 galdera azkar, hola, motzean erantzuteko, bai? Fiu. Zure pailazo erreferentea? Nire pailazo erreferentea, nire lankideak aipatzu ditut, Pirritx, Marimototx, baina baita ere Oiana, Izaskun,
Joanes, gurekin holtzan dauden horiek ez, askotan gu agertzen gara, gaur bezala ni agertzen naiz hemen, baina gurekin batera pertsona asko dago. Ikastola dia irakasleak, da zuzendaria, baina da atezaina, dia arratsaldean gela garbitzea datozen garbitzaileak, dia jangelako langileak, eta nola ez, zeate zuek, aurrak eta zeate familiak. Eta orduan, dena gea importanteak gure lanbidean berdin. Eta gero pailazoak aipatuko nituzke lehen aipatu ditudan guztiak, eta hoize mutxu bat, denontzat. Bale, motz joango gara, gogoan duzun ekitaldi edo momentu bereziren bat holtza gainean? Holtza baino, ospitala aipatuko nuke, Ane Pirata ezagutu genuen eguna, sartu ginean gelara, ematera gindua zen gu, baina hura zion, ohe baten gainean, klak egin zion kasetean, maite zaitut dantzatu zigun, gelditu ginean paralizatuta, haren indarrakin, eta erabaki genuen minbiziaren gaia holtzatara eramatea. Ze ona. Irribarrea ateratzen dizun oroitzapen bat, beraz, hori izan daiteke bat, ezta? Hori zalantzari gabe, eta, bueno, gogoratzen naiz ere hil zaizkigunekin, ez? Nire gurasoekin, bezalakoekin, heriotzaren gaia, doluarena, da gai bat importantea ikastetxetan eta ikastolan eta landu beharrekoak. Joan zaizkigunen balioak eta bizipenak ematen ditugu gurekin, eta horrela sortuko dugu zerbait berria. Eta gogoratzean, utzi gaituzten horiek, irribarre bat sortzen zait aurpegian. Ze ongi. Zuen kamioia jubilatzen denean, zer? Pamposa gure furgonetan, ilargiraino eta bueltan, maite zaituztegu lasatera gatoz pamposa gure furgonetan. Pamposa 22 urtetik gora ditu, gure parte da. Juan Gorritik margotu zigun, Arribeko artistak. Arek txikitan, kotxerik ez zeolako, klarionaz margotzen zuen errepidea, eta onditu zenean pentsatu zuen 100 metrotako margolan handi bat egitea bere etxetik gasolineraino doan zatian. Ukatu zioten baimena, eta esan zigun, ezin dut errepidea margotu, pailazoen furgoneta margotuko dut, eta nire koloreak Euskal Herri osoan zehar zabalduko ja. Horregatik jaiozan Pamposa furgoneta dan bezalakoa. Esan behar dago, Pamposan etorri dela. Pamposan etorri naiz, 20 urtetik gora ditu, amonatxo bat da dagoeneko, eta nik uste dut ere elkarrekin hilko gehala. Kirolek egiten alduzu? Egiten dut iparmartxa, makilekin, lasartorian talde handi bat gaude, gehientxonak emakumeak, hori esan nahiko nuke. Kultura denona behar du izan. Gero eta gehiago ikuste ditut neskak bakarrik kultura egiten, edo emakumezkoak. Eta iruditzen zait mutilok eta gizonok ezin diogula kultura egiteari utzi, eta behar ditugula partekatzen ditugun espazioak. Eskola kirola dagoen bezala, edo multikirola, eskola kultura sustatuko nuke. Txiki-txikitatik ume guztik izan dezaten harreman hori bertsolaritzarekin, literaturarekin, kantuarekin, dantzarekin, antzerkerekin. Oraintxe bertan dugu kampusaguk. Hemen badakit jason hori lantzen duzuela. Beraz, eskerrik asko eta zorionak. Kulturak egiten gaitu, personak, konektatzen gaitu gure emozioekin, gure lagunekin, eta laguntzen gaitu gure burua kokatzen munduan. Eta harremantzen. Beraz, gora kultura. Gora. Euskarazko hitzik maitatuena? Bueno, bi aipatuko ditut eta gu sortuak. Ez dakit maitatuenak diren, baina bai gu sortuak. Adibidez, zuek txintxua zeate? Zeate txintxua, baina baita bihurriak, ez da? Eta txintxuak, bihurriak, txintxurriak. Hitza asmatu genuen, txintxurri hitza. Aurrak behar duten izan. Eta gero ospitaletan ikasi dugu, negar egiten, eta barre egiten. Eta batzutan batera ite ditugu, ez? Adibidez, esan dugunean, gure gandik hil zaizkigun, horiekin gogoratzen gehan, negar egin genezakela eta eraberean barre egin ere bai, ez? Pasaditu momentu eder horiengatik. Orduan, negar egin, barre egin, nebar egin. Eta nebarra egitea da izberri bat, gu paiasok asmatu duguna, eta asko maizte dugu, jolastea eta izberria sortzea. Azkeneko biak, zure motxilan beti daramazun zerbait? Zuhur gorria. Mesedez, ekarri da zure motxilan dagoen abeltza. Ekarri, eskerrik asko.
Bai, Zurgorrian ematen dut berri, pues edozein momentutan, Ekarri ekarri motxila. osoa. Oso ondo, eskerrik asko. Eta horrela, hemen dago nire motxila, ez ben espero gaur kartzea, baina, bueno, batetikan, hemen daude azken ipuin diskoak, hola, oparitan ekarri dizkiztudanak zuen ikastolarako, hemen ipuinaz gain dazkazu abesti pila bat, beraz, hemen utziko dugu. Eskerrik asko, Eta gero, haber nun dagoen nire sudurra, bueno, hemen daude sudurrak, beste poltsikoan, behiratuko dut, hemen dagoen, daukat, bai, hemen dago. Hemen dago Zurgorria, beti motxilean daramadana. Katxe porreta, diporros naiz, zer mobilza diti? Oso jogi. Maite zaituzte, pilla, patata, tortilla, iagiaino eta vuelta, nire laguna zaretelako, eta nire aceituna, babarunak, baita ordena piko kroketak eta txorizo baplonak ere, jatorrak alaiak eta maitagarria zaretelako. Jatorra zarete! Alaiak zarete! Maitagarriak! Noski baiet. Zorionak, autoestimua a tope, A tope. Kurrikuluna bikain jaso ikastolan. Bikain. Eta bukatuko dugu. Jose Mari hitz bakar batean. Porrotx. Porrotxekin, eta banikien hortik joango zinela, porrotxekin, agurra ematen digu gaurko podcastari, benetan zoragarria izan da, divertigarria, ezigarria, mi esker gurera etortzeagatik. Baditugu bi gauzatxo zuretzat, orain bukatzen dugunen emango izkizugunak, eta benetan, placer erraldoi izan da, zu gurean izatea. 1.000.000 esker. Baita niretzat ere, Manol. Ez da ikabituko gean, baina zatozte denok onena, batzuk ezirita belorniko tal, eta teako gea denak hemen. Atera, kontuz kamarekin, Hola, serio? Seri lurrean hemen. Seri. Zuetorri zutik hemen, seri hemen. Sobelorniko jarri hemen. Zuetan, pegatu atzera, torri atzera, ondo. Zure bai beste bat. Kontuz kamarekin. Bueno, ez da ondo sartzen garen. Muxu bat bidali. Bueno, hemen gaude, jasotik, podcasta. Maite zaituztegu, haupa jaso! Haupa Euskal Herria! Bihotza burua eskuak, sentitu, pentsatu ekin, beti elkarrekin! Haupa ekipo! Agur! Bueno, bikaina. Oso ondo, eskerrik asko haupa zuek, zorionak, Jose Mari. Lan bikaina egin duzue. Badugu, podcasta, gustora gontzena.